Uriaren irutik emezazpira, Tuba Jaialdia ospatuko dugu. Tuba Jaialdia sortzigarren edizioa iritsi da. Izan ere, urtez urte handitzen duan proiektu bat da Tuba Jaialdia. Azpeitia izanik bere puntu nagusia, aurten Lekeition eta Hernanin ere entzun ahal izango dira Tuba Jaialdia. Ikasleez, musikari afizionatuz, maixu eta goikoaiako musikariz dago osatu da, eta denentzat dago zabaldua. Zuk ere hartu dezakezu parte. Azpeitiko metal moskotea eta Azpeitiko udalaren laguntzaz, urtez urte egin ahal izan dugu Tuba Jaialdia. Baina horten, zuk ere lagun dezakezu. Izan ere, Gipuzkoako Foru Aldundiak martxan ipini duen metaproiektuaren barnean dago Tuba Jaialdia. Zer da metaproiektua? Match Funding izeneko laguntza mota bat. Bertan, Goteoko plataforman eman dezakezu zure aportazioa. Izan ere, proiektu kultural hauek laguntzaren gabe oso zailak dira egiteko. Eta Tuba Jaialdian esan dugun bezala, sei kontzertua, ekintzak eta bestelako gauzak egiteko zuen laguntza eskertuko genuke. Bueno, ¿eres uno o una de esos raritos que toca la tuba de un mardino? Pues aquí tienes tu sitio. Sí, en Tuba Jaialdia te sentirás como uno más. Puedes participar en todas las actividades y no me importa ni tu nivel, ni tu edad, ni nada. Anímate a venir con tu instrumento y verás qué bien te cuidamos. Música gustuko alduzu. Torri Tuba Jaialdira azpeitira eta elkarrekin ederki pasatuko dugu. Bonjour, on vous attend nombreux pour cette nouvelle édition du Tuba Jaialdia, le festival qui a lieu chaque année à Azpeitia au Pays Basque espagnol du 12 au 14 octobre. On compte sur vous. Tuba Jaialdia ni irashai. Azpeitia dio. Tuba Jaialdia es una familia que crece más y más. Nos vemos en Azpeitia. Horrela bada, anima zaitez Tuba Jaialdian zure ametsoa ekintzela. Eskertuko dizugu.